Kaixo, ni Garazi Lopez Etxezarreta naiz, Bilduko Orereta Errenteriko hautagaietako bat. Kaixo, ni Irune Valentzia Garresen naiz, Orereta Errenteriako Bilduko hautagaia. Opa, Asier Mujika naiz, eta udal zerrendan gabiltza. Sartuak eta zer den guretzako Bildu? Gauza asko, instituzioetan aukera bat, bai, argi dago baiez eta badirudi potente izango dela. Baina bestaletik, eta nire ustez, desente garantzia handiagoa duna da, pixka bat, Euskal Herriko oia presion honi edo nolabaiteko balbula bat irikintzaiola. Eta balbula hori irikila mantentzen den bitartian hau, deskompresionatzen jugo da, de fijo. Eta pixka bat Bilduk zer suposatzen duen edo zer da niretzat galdetzerakoan, esango nuke Bildu dela Euskal Herrian aldaketaren aukera eman duen lehenengo pausoa, partiduetatik haratago dijoan proiektu politiko luze bat, eta egitan herri honen aldaketaren autu nagusia bihurtu daitekena. Niretzat Bildu, nik Bilduren sorrera lotzen dut Euskal Herria bizitzen ari den une politikoarekin. Urteetako lan eta borrokari esker lortu dugu Euskal Herria gaur egungo une politikora ekartzea eta Euskal Herrian ziklo politiko berri bat irekitzea. Niretzat ziklo politiko berri honek benetako aldaketa politiko eta soziala ekarri behar du, eta honen bestez, niretzat Bildu ez da sujetu elektoral hutsa, baizik eta da aldaketa politiko eta sozial hori gauzatzeko sujetu politiko bat. Ni Juanjo Agirrezabala naiz eta Orereta Errenteriako Bilduko hautagaia. Ni Unai Unzain naiz, Bildutik 5. hautagaia, Errenteria Oreretako udaletxea. Hemengo Errenteriko hautagaia naiz, eta pentsatzen dut, une honetan, aukera hoberena dela guretzako, eta bilobaz eta pentsatzen, eta hemengo aurra pentsatzen, aukera hoberena dela Bildu, eskerra, abertzalea, eta gaineaz udaletxe bat nahi dugu koloretaskua, ez hain iluna eta ez hain itxita. Eta esan beharra daukat ilusio handiz natorrela eta nagoela hautagai bezala, Bilduk herri honetan aldaketa ekarriko duelako, ilusioa piztuko duelako Orereta Errenteriako herritarrengan eta etorkizuna independentziarantz eramango duelako. Alasne Korta naiz, irakaslea naiz, eta Bilduko hautagaia hauteskunde hauetan. Hola, soy Tina, cartera, candidata a las listas de Bildu por Errentería. También dedico bastante parte de mi tiempo a ser sindicalista. Jon Txasko naiz, eta nire ustez Bildu itxaropena da. Eta baita ere ilusioa zerbait berriarekin hasteko, eta azken finean etorkizunarekin amesteko. Niretzat Bildu Euskal Herria eraikitzeko, Euskal Herria garatzeko beharrezkoa den tresna garrantzitsu bada. Kaixo, ni Luis Madiez Gabilondo naiz, Bilduko hautagaia, eta niretzat Bildu suposatzen du momentu honetan ni urte askotan neukan ilusio bat. Aspalditikan ikusten nuen bidea zala abertzaleak eta ezkertiar ikutua genuen jendea biltzea, eta momentu honetan ikusi dute momentu heldu dela, eta oso pozik nau eta harro nau Bilduren hautagaia izaten. ¿Qué es Bildu para mí? Pues Bildu, ante todo, es una fusión de ilusiones, de ideas, de gente de izquierdas, con unos contenidos fuertes, porque lo componemos gente, hombres y mujeres a la par. Hay una paridad, yo creo que total, mayores, niños, entonces cada uno aportamos, los jóvenes aportan ilusiones, los mayores la experiencia, y los que estamos entre medias pues aportamos un poco la serenidad y el recoger un poco de todos. Aldaketa nagusiki nire ustez izan behar duela, edo gure lana izan behar duela, herriarekin herriarentzat lan egitea. Eta bereziki nik herri euskaldunago bat egiten, lagunduko dut.
bueno, bereziki eta nire iritziz saiatu behar dela herri honetan parte hartzea, zabaltzea auzo guztien artean eta herritarrekin batera beste gobernu mota bat sortzea. Bueno, ni gazte ikuspegitik ikusitako gauza da, azken finean, azken urtetan udaletxe hau gazteekiko politika nahiko txarra egin du, azken finean traba asko jarri ditu, eta gu hori aldatu behar dugu. Gazteak parte sentitu behar dira, eta beraiekin, jende ezberdinekin, helduekin ere, noski, parte hartzea bideratuko dugu, eta saiatu behar gara, gazteak eta jende ezberdinak parte hartzen eta udaletxe honi buelta ematea. Karpetazua ematea pixka bat guain arte ezautu duen historia. Gure seme alabak ez ditzaten ezagutu guk ezautu duen errealitate pixka alde batekoa edo bestekoa, oza, batian edo bestean, erdian egotia nahiko, zera. Eta gero udaletxea hartuta, zein izango litzateken aldaketa, aldaketa printzipioz totala, totala, politiko profesionalak edo administrazioaren profesionalak edo publikoaren profesionalak egotetik, herriko delegatu batzuk egotea. Ez, politika profesionaletik urruti, benetako aldaketa sustatzen hasiko gana, benetako aldaketa sozioekonomikoa da, eta sozioekonomiko esaten dugunean, modelo ekonomikotik bizi modelora doan aldaketa da. Momentetik hasi behar, zerbait, usatuko nintzateke, baina... Ni txertatuta nago ilusioz, eta baita ere itxaropenez, denok batea joatia, eta gauzak ondo itxeko, noski. Lan handia edukiko dugu, baina nik usten du lortuko dugula. Bidea azpimarratuko nituzke batetik, udaleko aldaketa hori herritarrek gidatu behar dutela, eta horrek ezinbestean herritarren parte hartzea ziurtatu behar da, herritarren erabakiak aintzat hartu behar ditugu, eta maila horretan, nolabait esateko udaletxearen ateak ireki behar dizkiegu herritarrei, eta bestetik aldaketa bereziki Euskal Herriarentzat estrategikoak diren zutabeetan, euskeran, hezkuntzan, emakumeen borrokan, sozioekonomian, eta bar, guri dagokigunez urratsak ematen joatea eta gure herria poliki eraikitzen joatea. Aldaketa etorriko da nagusiki egiteko formetatik, hain zuzen partaidetza bultzatuko du Bilduk, hori da gure asmoa, eta ez bakarrik partaidetza baizik eta herritarren erabakitzeko ahalmena. Herritarrek erabaki behar dute, beraien herria nolakoa izan behar duen eta herriaren etorkizuna nondik nora joa behar duen. Hori batetik, beste batetik aldaketa ere pertsonengan. Orain arte Partido Sozialistak 20 urte daramatzki udaletxe honetan eta erreleboa beharrezkoa da. Hain zuzen, herritik datorren jendeaz osaturiko udal bat behar dugulako. Nire ikuspuntutik gu udaletxera joatea ekarriko du aldaketa udaletxeko udalgintzan eta baita politika egiteko modu desberdinetan. Adibidez, ni urte askotan egon naiz auzo elkarteetan lana egiten eta hori ezinezkoa zen udaletxean zeuen kazikismo horrekin ezin genuen ezerrez aurreratu eta ikusten genuen impotentzia hori nolabait bideratu behar genuela eta bideratze hori ikusten genuen bakarri zela botere politikoa hartuz. Orduan guk uste dugu jendea herritarrak parte hartu behar dula udaletxeko erabakietan eta nik uste dut momentu honetan Bilduk izango dela referente hori herritarra ekarriko duna partaidetzara. Badakigu hasiera ez dela izango erreza, baina kultura hori, prozesu hori bideratu nahi dugu Bilduk. Nik uste dut aldaketa hori hasten dela gauzatzen gutako bakoitzak bizi dugun, gure barruan sentitzen dugun aldaketa eta ilusio honetan. Eta hori bera motor batean bihurtzen da, eta motor horrek Errenterik udalera eramateko aukera ere ematen baldin badigu, aldaketa izango da egitan
kultur mailan besteak beste integrazioa, egitazko integrazioa bilatuko duen politika municipal bat egitea.